Horrezin etxe tresnendako osagaiak fabrikatzen ditugu, mundu osoan gaude, planta ezberdinak ditugu, Mexiko, Txekia, Italia, Turkia, Txinan bi eta orain Estatu Batuetan. Guztira 1500 inguru langile gaude, eta Txabaltan konkretuki 800 inguru, ontxe bertan. Gaur BG bederatziko linea erakutsi diegu Arizmendi ikastolako ikaslei, eta han robotak nola lan egiten duen erakutsi diegu, eta baita bobinadora automatikoak Needlewindineko teknologia erakutsi diegu. Gaur Arizmendiko ikasleen bizita izan dugu, Legoko lan bat egin behar duten ikasleena, eta urari buruz daukaten ez lana, erakutsi diegu guk pumpak nola egiten ditugun eta nun kokatuta doa izan bukaerako erabiliera.